Bermeak daude posi. Antxo eta Pantxa, gora bihotzaren barruan, elkartearen barruan sortu genuen elkarte hori, aurrera egiteko, ez? Eta jaiotzen da, oindela sortzi urte, Gatxako jaietan, Iker zegoenan eragile moduan eta deitu zidan, eta Ainara paiazoak ez dira etorriko, ezin dute etorri, egingo dugu guk. Eta momentu baten izan zen, ez dakit, baina lanean geundela, elkarrekin, aurreskoletan, izan zen, beti geunden hitz egiten, egin behar dugu paiazoarena. Holan, hau utzi eta paiazoarena egin, eta azkenean, esan nuen baietz, eta antolatu genuen momentu, 15 egunetan, antolatu genuen gure lehenengo obra edo. Eta egin genuen, Gatxako auzoan, jaietan, eta aktuazio izan zen gogorra, jende pilo bat izan zen, gure lehenengo aldia, oso urduri geunden, baina, atera zen eta gustuarekin gelditu ginen, eta orduan esan genuen, jarraituko dugu. Gure emanaldietan, gehienok bilatzen duguna da, publikoaren parte hartzea ere, bai? Eta pizkat divertitzea, baina ez divertitzeagatik, baizik eta gizartean dauden gatazkak eta isladatu nahi ditugu antzerkietan, eta bai haurtzaroarekin edo bai jendartean dauden gai korapilatsuak, ez? Antzezlanaren arabera jartzen dugu helburu bat, azkenengoa antxarrekin dantzan izan zen animaliekin daukagun tratu txarren denuntzia. Beste baten museoaren taupadan euskara izan zen, oinarria. Ahaztuen dizdiran isladatu nahi izan genuen emakumearen papera jendartean eta horreri garrantzia emon. Injustua ikusten dugun gauzatxuak eta aldarrikatu edo bebai gu azalarazi, ez? Azkenean bebai gure antzerlana dira txikitxoentzako, baina datoz familiak bebai, eta txiki horiek bebai hasieratik ikusten badute, entzuten badute kontu ezberdinak be, hor uste dugu bideo honetatik bebai hor gelditzen direla. Aurtengo antzeslan berria ez da lehenengoa, orain dela hilabete batzuk atera genuen Papertxori antzeslana, eta hori da antzerkibiltari bat, eta gaur tokatzen zaiguna da gurekin konektatu. Ildo nagusia dira teknologia berriak eta natura, eta horien erabilpena, noski, eta horien erabilpenak sortzen dituen gatazka. Eta bertan topatuko da magia, topatuko dira dantzak, abestiak, jolasak. Eta zuek beti gaixo, beti ospitalak betetzen, ez zarete ondo zaintzen. Gaur itxordua daukagu, arratsaldeko 6etan, merkatuan, Portugaleten. Leku hau aukeratu dugu bai gure filosofiagatik, pizkat, ez? Autogestioan sinisten dugulako, eta gure helburuetako bada bai gizarte edo jendarteko aktiboekin lan egitea, eta aldugun heinean bai bultzatu. Orduan horregatik aukeratu dugu Portugaleteko merkatua. Eta deitu eta ireki digute atea baiet. Izatez orain, hau da, Herria, Lima, eta ni Liman bizi naiz, Pantxa Ainara Arrankudiagan bizi da, baina oraindik ere gure sustraiak ditugu hemen ezkerraldean. Ematen du hori eszenatokian gu biak gaudela bakarrik, ez? Eta, nahiara ere ikusten da hor martxan, baina antzeslan guztiak sortzeko edo egite ditugu lan guztiak sortzeko daukagu atzean lan talde bat. Orokorrean da familiako jendea, ez? Hortik jasotzen dugula lagun pilo bat, eta gero adibidez musika sortzeko, Unai Txikitoren laguntza daukagu, bai? Sortzen digula musika, igual guk letrak eta gaiak, eta berak sortzen duela musika, eta gero abotsak sartzen jende pila bat, bai? Rosa, Iker, Naia... Txebera dira bebai, behar dugunean zozer, edo, ez, bereien talentuak beren garatzen ditugu gure obrak guztietan aurrera eramateko. Eta gero guk garrantzia ematen digu bai, gu hemen egoteko, umeak ditugu danok, ez?
eta zaintza momentu horiei, eta askotan dira itite amamak, edo gure bikoteak, edo dena delakoa, alon hori askotan ez da ikusten, baina oso garrantzitsua da, eta beharrezkoa. Yes. Errua berriz ere. Gora Gora bihotzak!